bere 50 edizioetan 94 herrialdetako dantzariek parte hartu dute. Aurten, lehen aldiz jaialdi txikia antolatu dute. Eta gure dantzariak Portugaleten dantzatzea gonbidatzeaz gain, jaialdia Astigarragako herriarekin parte hartu dute. Beraz, eskerrik asko Elai taldeari gonbidapenagatik. Gaur, 3 talde dira gonbidatuak. Portugaleteko Elai dantza eta musika taldea, Galiziako Grupo Abrente de la Asociación Vagoas de la Terra eta Poloniako Conjunto de Canto y Danzas Kujaku. Emanaldia bertakoekin hasiko dugu, gure gaztetxoak etxeako dantzatuko dizkigute, beraz, txalo bero bat.
Urena Poloniatik Gujabe dantza eta abesti taldea datorkigu. 1985ean sortu eta ordutik gaur arte etengabe aritu dira. Talde honek Gujabe inguruko dantzaz gain, Poloniako beste zonalde batzuetako erritmoak ere dantzatzen dituzte. Hala nola, Polonia, Mazurka eta Cracovia dantzak. Hauek ere Europa mailan hainbat festivaletan dantzatu dute. Pelikula ezberdinetan parte hartu eta bi disko ere grabatu dituzte. Ea, zuena da hotza.
Bueno, zoragarria eman digute ikuskizuna. Orain, Galiziako Grupo Abrete de la Asociación de Daterran taldea datorkigu. Gaita eta panderetea eskolaren barruan jaiotzen da. 16 urte bitarteko dantzari eta musiko gaztetxo osatuta dago, eta bere repertorioa Lugoko Amarina zonaldeko dantzez osatua dago. Haien artean, muñeikak, jotak, pandeirada, polka eta marneos dira esanguratzen. Dantza bere ezaugarri nagusia erritmoa eta bizitasuna dira. Dantza talde hau ere festival askotan izan da, bai penintxula mailan, bai atzerrian ere. Ikus ezaguna zer ekarri diguten gurean.
zen herri ekimenaren fruitu gisa. Ordutik, euskal folklore aberatsaren berreskurapen, kontserbazio eta zabalkundearen alde lan isil baina etengabean aritu da. Bere repertorioan Euskal Herri osoko dantza daude. Taldea nazioarteko ekitaldi askotara gonbidatua izan da eta beti lortu du arrakasta handia bai ikus-entzuleen artean bai komunikabideetan. Gainera, sari eta entzatespen garrantzitsuak ere jaso ditu. Gozatu ezagun ba, haien dantzez.
Bueno, hauxe izan da gaurkoz, mila esker etorrezaten guztioi, esker berriz gure gonbidatuei, eta oain pelota partiduez gozatzea. Albareztuek aulkiak eta jasotzen lagundu, eta hoxe, argazkia atatako dugu, eta bihar ikusiko gea Portugaleteko lehenengo jaialdi txiki. Mila esker.